baieztatu zen azaroaren 7an. Amak bere seme aitarekin batera desagertuta zegoela salatu ostean, aitak bere buruaz beste egin zuen 7 urteko semea eraitzarekin batera. Lehenik eta behin, Euskal Herriko mugimendu feministatik gure babes eta elkartasun guztia adierazi nahi diegu, txikiaren ama, senide, lagun eta gertukoei. Zaila da hitzekin adieraztea sentitzen dugun amorrua. Urteak daramatzagu esanez, sistema heteropatriarkal, kapitalista eta rasistak egitura sostengatzen duela indarkeria matxista, eta horren azken ondorio lazgarri eta ikusgarriena erailketa dela. Zoritxarrez, guk jakin badakigu indarkeria matxista 11 aurpegi dituela, eta emakumeok bizitzako alor guztietan jasaten dugula indarkeria hori. Indarkeria matxistari aurre egiteko lehen mailako arazo politikotzat hartua izan dadin eskatzen dugu. Son nuestras vidas las que están en juego. Honekin batera autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugu. Eta badakigu antolakuntza eta autodefentsa izango direla gure tresna eraginkorrenak. Feministok erantzuteko prest gaude. Martxan jarraituko dugu elkarrekin borrokan, danak aske izan arte. Indarkeria matxistaren aurrean, feministok tinko. Gora borroka feminista! Gora!